Galdakaon, erreimotelak okupatuta jarraituko du Bilborako noranzkoan etengabe hotele arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Euskadin abisu horia dago aktibatuta gaur elur arriskuagatik eta arratzaldean elur maila 707 metrora jaitsi da eta gauean aldiz 400 metrora jaitsiko da. Bihar egun osorako alerta laranja ezarri da 300 eta 400 metroan bota baitezake elurra eta zenbait lekutan baita beherago ere. Ondorioz, neguko bidezaintza planaren jarraipen eta informazio fasea aktibatu da. Kostaldean, Kazkabar erauntziak izango dira eta 400 metro inguruan kokatuko da elur maila iluntzetik aurrera. Ostegun arratsaldera arte gutxienez, hotza izango da nagusi. Bihar posible da elur pizka bat ikustea, baina ez da orokorrean ez du botako. Bihar kostaldean bai ikusiko dugu, eta gaur bai ikusiko dugu txingorra. Eta txingorra oso arriskutsua da, batez ere hori abiadura handia daramagunean autoan edo kotxe batean. Kontuz batez ere kostaldean txingorrekin. Bihar oso egun hotza izango da. Orokorrean 400 metrotik gora elurra izango da. Gabon, laster helduko diogu egueraldiak dakartzan berriei. Lehenago baina baditugu bestelako lerroburu batzuk. Nafarroako medikuen sindikatuak atera du batetik Gaia plazara. Greba egiteko asmoa adierazi eta administrazioari helarazi dizkion eskeen artean medikuak soilik arlo publikoan jardutera behartzen dituen esklusibotasuna bertan behera uzteko eskea dago. Santos Indurain osasun kontseilariak medikuen aldarriak aintzat hartzen ari direla onartu du eta ez du atzera bota puntu hori. Osakidetzan aurrez emana zaie bi sareetan batera jarduteko era medikuei, baina mahai gainean dago han ere aldatzeko eskea, justu kontrako norabidean. Elkarrekin Podemosek berriz esklusibotasuna esartzeko proposamen bat eraman du, hain zuzen ere Eusko Legebiltzarrera. Osasuneko langileen esklusibotasunaren bueltakoak aipatuta, osasun arloko gaiekin jarraiki COVID-19aren egungo egoera sakon ezagutzeko Miren Basaras mikrobiologoa gonbidatu dugu gaur eguerdiko magazinera. Besteak beste, maskararen erabilerari heldu dio Basarasek. Elkarrizketa osoa da 11.eus atarian dago ikusgai. Leku jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta bar, komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera immunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du, ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku edo leku horietan non jende asko pilatzen den eta non aireztapena txarra den. Eta ekonomian uste baino bilakaera hobea izan du barne produktu gordineak urteko azken hiruhilekoan. Naiz eta uztailaz geroztik jarduera ekonomikoak balaztari sakatu dion, moteltzea ez da inbeste nabaritu urteko azken hiruhilekoan eta BPGA uztailetik irailera bitartean baino 3 azkarrago handitu da. Atzo Eustatek urteko hazkundearen datu aurreratua eman zuen, naiz eta oraindik behin-behinekoa izan, Eusko Jaurlaritzak egindako aurreikuspenaren pare geratu zen 2022ko hazkundea BPGA 4,3 handitu zen. Eta lan gatazketan Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa geldirik egonda azken asteotan. Izan ere, ituna negoziatzeko mahaia abenduaren 21ean bildu zen azkeneko aldiz eta adostasunik gabe amaitu zuten bilera. Negoziazioan aurrera pauso bat eman nahian, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari bitartekaritza lanak egiteko eskatu zioten
joan den astean. Patronalak ere onartu zuen bitartekaritza. Hori dela eta atzo batu ziren lehen aldiz hiru aldeak. Dirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia, eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago gai batean jesartzeko. Hori dela eta guk gure negoziatzeko borondatea azaldu dugu, baina baita ere argi daukagu patronalari tokatzen zaiola mugitzea. Nolabait patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzen. Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarrien inguruan dauden nobedadeak jakinarazi ditu Arantza Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuaren bidez. Aurreratuen dauden bi proiektu eolikoak, Labrazakoa eta Azazetakoa dira, biak Araban. Lehenak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote bigarrenari. Tapiak esan du 2024 amaierarako edo 2025 hasierarako hasita egongo direla errotak eraikitzeko lanak. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen duen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Bestalde, martxoaren 3ko zentroa sortzeko epea luzatu dute biktimek eskatuta. Elkarte memorialistek denbora gehiago eskatu dute oroimenezkoaren fundazioa sortzeko estatutuei ekarpenak egiteko. EH Bilduk salatu du EAJ eta PSE bizkarra ematen ari zaizkiela biktimei. Euren ahotsa aintzat hartua izateko eta ekarpenak egiteko denbora gehiago eskatu zuten eta azkenean izango dute. 1976ko martxoaren 3an izan ziren gertakariak gogoratzeko Gasteizen eraikitzekoa den oroimenezkoaren fundazioaren estatutuak atzo ziren onartzekoak Gasteizko udaleko gizarte politiketako batzordean, baina atzeratu egin zuten bozketa. Izan ere, elkarte memorialistei joan den astean jakinarazi zieten 3 egun baino ez zituztela txostenari ekarpenak egiteko eta kezka agertu zuten ez zutelako denbora askirik estatutuak aztertzeko. Eta larun batean, Sadarreko Armailetan Gazte Koordinakunde Sozialistako kideek pankarta bat erakutsi zuten hainbat minutuz eta hori ikusita baimenik ez zuten ikur guztiak kentzeko agindua eman zuen Espainiako poliziaren koordinatzaileak estadioko segurtasun indarren buruak. Beste batzuen artean eskegita zeuden ikurrin bat eta Nafarroako bandera bat kentzera joan ziren agenteak. Txistuak eta protestak eragin zituen horrek eta azkenean ikurrak erakutsi ahal izan ziren. Darko Brasonak jokalariari kamiseta eskatzeko haur batek zuen pankartak kentzen ere saiatu ziren. Eneko Konpains EHUko konstituzio zuzenbideko irakasleak jarri zituenan ikurrina eta Nafarroako bandera. Berekin egin dugu gaur konexioa. Segurtasun guardiak esan zidan ezin nintzela pasa Euskal Herriko armarria zuen bandera batekin dela eskandalo bat ez dagoena nondik hartu, ez? Azkenean poliziarekin eta beraiekin diskutitzen lortu nuen pasatzea. Baina sorpresa izan zen, behin eskegita banderak berriz ere etorri zirela, exigitu zidaten kentzeko nik uko egin nio. Orduan, haiek oso modu zabarrean kendu zituzten, arbitrariotasun osoz, inolako lege oinarririk gabe, nahi zutena eginez. Eta beraien arabera behintzat, klubaren aginduz. Kanporatu dituzte Luetzeraten gotortutako ekintzaile guztiak. Alemaniako herriskako mehatzeko tunel batean gotortuta zeuden azken bi ekintzaileak. Bere aldetik, Alemaniako mugimendu ekologistak poliziaren indarkeria salatu.
Aipatu bezala, patronalak eta Bizkaiko metalgintzako sindikatuak atzoko bileraren ostean hilaren 23an elkartuko dira berriz ere. Bi aldeek beren proposamenak azaldu dizkiete Jaurlaritzari eta hark zehaztu du hurrengo hitzordua. Elak nabarmendu du mobilizazioak direla lanituna lortzeko modurik onena. Eusko Jaurlaritza bitartekaria izan da lehendabiziko aldiz eseri dira FEDEM eta sindikatuak Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko. Lehen hartu emanean ez da aparteko aurrea pausurik egon. Hori bai, Jaurlaritzak egindako proposamena bi aldeek onartu dute. Hau da, hilaren 23an berriro batzartzea. Berri handirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia. Eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mai batean jesartzeko. Elena Pérez Barredo laneko sailburuordeak sindikatuen eta patronalaren proposamenak entzun zituen. Izan ere, alde bakoitzak bere eskaerak jarri zituen mai gainean. Non alde bakoitza bere proposamena jarri dituen mai gainean. Abenduaren 21an azkenekoz bildu zen Bizkaiko metalgintzako negoziazio mai ofiziala eta adostasunik gabe bukatu zen. Hala lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta patronalak onartu zuen. ELA sindikatua ere bertan izan da, naiz eta bere ustez, bilerak negoziazio mai ofizialean egin behar diren. Horrez gain, ELAren iritziz, hitzarmen duina lortzeko modurik onena mobilizazioak dira. Bide egokiena, greba egun gehiago konbokatzea eta mobilizazio gehiago aurrera eramatea. Edo nolare sindikatuek espero dute patronalak norabidez aldatzea. Nolabait patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzeko, ezta? Urte bete baino gehiago luzatuta, 56.000 langileri eragiten dien ituna berritzeko negoziazioa. Ordutik, 20 bilera baino gehiago genituzte FEDEMek eta sindikatuek. 2022an gainera beharginek 11 grebagun egin zituzten. Eta mobilizazio horietan parte hartu zuten hainbat langile deklaratzera deitu dituzte egunotan. Norabide aldaketa egon da Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan, baina akordiorik lortzen ez badute mobilizazioekin jarraituko dutela argi dute sindikatuek. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak oso bizirik dagoela aldarrikatu du bere sorreraren 5. urteurrena ospatzeko atzo antolaturiko elkarretaratze eta kale-jiretan ikusi. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan eblitakoek mezu anonimo bat jaso zuztenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen ehuneko 0,25eko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren ehuneko 0,25 horrekin, ja, 4. urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsiodunen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso bajua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Ehuneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko, 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera are latzagoa da gainera. Izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioen azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako
arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsio igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude. Biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! Bestaldetik ahalik eta zentral eoliko gehien jarri nahi du Eusko Jaurlaritzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarrien inguruan dauden nobedadeak jakinarazi ditu gaurkoan. Arantza Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak esan du, aurreratuen dauden 2 proiektu eolikoak Labrazakoa eta Azazetakoa direla. Lehenak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote bigarrenari. ...2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Honetan, 10% kontsumitzen dugunaren 10% baldin bada sortzen duguna energia berriztagarrietatikan 2030era iritsi nahi genuen 15%rekin. Espainiako gobernuak urte bukaeran izan duen agenda zabalean kasik ustekabean igaro da. Abenduaren 27ko ministro kontseiluak onartutako dekretua plastikoaren ingurukoa, baina dagoeneko indarrean dago Hego Euskal Herrian ontziratu gabeko janari gehiago salgai jartzea behartzen duen lege hori. Plastikoa gutxitzeko beste urrats bat da, baina debekuetan zirrikitu ugari utzi ditu, baldin eta azken helburua bada plastikoaren erabileraren benetako norabide aldaketa bat egotea. Supermerkatuek 2023 honetan bete beharrezko erronka batzuk dituzte. Elikagaien txikizkako saltokiak ezartzen ari diren berrikuntzetako batzuk oinarrizko elikadura produktuei beza jaistea eta aurten indarra sartuen plastikoaren gaineko zerga berezia dira, baina ez dira horiek datozen hilabetetan hartu beharko dituzten neurri bakarrak. Klima aldaketaren eta elikagaiak alferrik galtzaren aurka borrokatzeko gobernuaren gidalerro berriek hainbat aldaketa dakarte, bereziki frutari eta barazki freskoari dagozkienak. Eta horiek eragin zuzena dute Hego Euskal Herrian ere. Izan ere elikagai mota horiek saltzeko eta erosteko modua aldatu egin dute. Hori dela eta plastikozko ontzi gutxiago, ontziratu gabeko elikagai gehiago eta fruta itxusia ikusiko ditugu erosketak egin ohi ditugu saltoketako apaletan. Arauak dio debekatuta dagoela fruta eta barazkiak plastikozko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea 1,5 kilo baino gutxiagokoa bada. Horrekin batera 400 metro kuadrotik gorako txikizkako saltokietan ontziratu gabeko produktuek 120 okupatu beharko dute gutxienez. Testuinguru horretan alternatiba gisa denda batzuetan paperezko poltsak edo kotoizko poltsa berrerabilgarri eta biodegradagarriak eskaintzen hasi dira. Beste doki batzuetan kartoizko kaxetan saltzen hasi dira zenbait fruta, hala nola larainak eta sagarrak. Gainera erosleek beren ontzi berrerabilgarriak eraman ahalko dituzte fruta eta barazki kopuru txikiak erosteko.
Hain justu abendu amaieran iritsi ziren erabaki horretara ekonomia zirkularraren ezarpenean aurrera egiteko eta 2025 eta 2030erako ontziak birziklatzeko helburu berriak lortzeko. Xede nagusia datozen urteetan plastikoaren kontsumoa murriztea da, baliokate osoari eragingo dioten aldaketen bidez, nahiz eta aldaketa handiek bereziki lehen sektorean eragingo duten. Eta gai zaldetuta berriz ere, Eusko Jaurlaritzak errekurtsoa jarri du Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Arabako mahastiak zigilu berriak behin-behineko baimena jaso zuen urtea amaitu baino lehen, baina uzta jaso ondoren. Beraz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin merkaturatu behar izan dute. Gainera, Errioxako Kontseiluak esklusibotasuna exigitu zuen, eta horrekin batera eskatu du urte bat egotea merkaturatu gabe zigilu batetik bestera aldatzeko. Urriaren 18an EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoa zormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahats bilketa amaituta zegoenez, 2023ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatutako den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta zormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Hala baina oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez, upategien eta mahastien esklusibotasuna exigituko du. Eta ez hori bakarrik, Kontseiluak dioenez, urte bat merkaturatu gabe egon behar dira upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko. Neurri honek izugarrizko eragina izan dezake upategien erabakian aurrera eramaten bada. Gainera, Espainiako Nekazaritza Ministerioak bermatzen du. Izan ere, Luis Planas ministroa urtarrilaren lehenengo astean beto honen alde agertu zen. Gauza korrela Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtso bat aurkeztu du Nekazaritza Ministerioan Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Bitzo Ororoz Kontseilu ordeak adierazi duenez, ez dago konpetentziari bi zigiluen artean eta biak bizikidetzan bizi daitezke. Eta urten Nafarroak fiturren helmuga jasangarri eta erreferentziazko gisa duen posizionamendua indartuko du eta azokako publikoari gonbidapena egin dio. Turismoa izango da herrialdeak azokan zehar estandetan garatuko dituen jardueren ardatza eta turismo jasangarri, irisgarri eta inklusiborako garrantzitsuak diren hainbat osagairi buruzko mahai inguruak izango dira. Nean ere helburu jasangarriaren kontzeptua azaltzen saiatu garela. Eta, komentatu duten bezala, fiturren dagoen Nafarroko estanean 11 aurkezpen egonen die, ekitaldi edo mahai inguruak izanen die, eta 34 islari hartuko dute parte. Asteazkenean Nafarroko eguna izanen da, eta ostegun da ostirala ja publiko profesionaleko egun. Martxoaren 3ko memorialean biktimen ordezkaritza indartzea eta konpromisoak betetzea exigitu dute. Astelehen goizean onartzekoak ziren martxoaren 3ko memorialaren fundazioa sortzeko estatutuak. Eta martxoak 3 elkarteak ostiralean jaso zuen dokumentazioa hori aztertzeko eta ekarpenak egiteko 72 ordu baino gutxiagoko epearekin. Años en esta iglesia eta ez hori bakarrik gure eraildako zen
Gaiz aldatuta berriz ere, Miren Basaras mikrobiologoa elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Kraken aldaera delakoaz mintzatu da, eta nabarmendu du ez dela aldaera bat, azpi aldaera bat baizik, eta egun munduko aldaera nagusia Omikron dela. Basarasek zehaztu du komeni dela maskara erabiltzea jende asko pilatzen den eta gaizki aireztatuta dauden lekuetan. Hala ere zehaztu du norberak baloratu behar duela erabili edo ez, bere osasun egoeraren arabera. Bueno, hemen arazo printzipalena da badagoela kasu honetan herrialde bat, Txina, baina baita ere beste herrialde batzuk non birusaren transmisioa altua den. Horrek zer egiten du? Horrek egiten duena da birusari aukera gehiago eman, mutatzeko, aldatzeko, eta beraz agian aldaera edo azpialdaera berriak sortzeko. Eta ez dakigu berri horiek nolakoak izango diren, ezta? Hori dela eta, osasunaren mundu erakundeak dino, hori kontrolatu behar dugu, hori tente edo horren adi egon behar gara, eta beraz, kontutan izan da hori, leku jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera inmunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du, ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku edo leku horietan non jende asko pilatzen den, eta non aireztapena txarra den. Kontrolatuagoa omen dagoela, ezta? Egia da, azkenengo hilabeteetan edo udatik ona kasuen igoera bat egon zala, hor osasunaren mundu erakundeak ikusita ze arazoak gertatzen ari zala herrialde ezberdinetan, bereziki Europan, alerta bat eman zuen, larrialdi bat eman zuen, ezta? Eta, larrialdi horrek egiten duena da, protokolo batzuk ezartzea, adi egotea, ikustea zer gertatzen ari den. Ikusten duguna da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan aitortu egin diren kasuen kopurua dela gutxi gora bera 250, Espainia mailan 7.000 kasu edo egon izan dira, eta momentu honetan askoz ere kontrolatuagoa dago, bereziki protokolo horien gaitik, eta bereziki baita ere, kontaktu horiei, hau da, positiboak izan diren kontaktu horiei, edo beraien kontaktuei, txerto bat baita ere eman zaielako, eta horrek egin duena da gaixotasunaren intzidentzia jaisten joan. Da beldurtzeko gauza bat, izatez hitz egiten dela pandemia isil bat, hau da, nolabait esatuko ohartzun askorik ez duen pandemia bat, baina arazo bat bihurtzen ari dela. Eta zein da arazo printzipalena? Badaudela hainbat bakterio, hoien kontra ditugun baliabideak, hau da, ditugun antibiotikoak oso eskazak direlako. Eta oso eskazak direnez, orduan, posible da ailegatzea une bat non ez dagoen botika nahikorik tratamendua emateko eta beraz bakterioiek sortzen dituzten gaixotasunak emateko. Esate baterako, pentsa dezakegu gernoinfekzio bat, ezta? Gernoinfekzio arrunt bat, non bakterio arrunt bat sortzen duen, dela Escherichia coli, gertatu izan dira Escherichia coliren andui batzuk, edo aldaera nahi baldin badugu, bakterioetan andui hitza erabiltzen da, andui batzuk ez direla gai izan kontrolatzea momentu honetan ditugun botikekin. Eta hori arazo bat da, nola tratatu gernoinfekzio hori. Ez daukagu ezer. Eta horrelako kasuak egon izan dira, esate baterako estatu batuetan eta pertsonak hil egin dira. Eta badaude beste hainbat bakterio, esate baterako pneumoniak ematen dituztenak, eta arazo bat bihurtzen ari direnak. Orduan, ni uste dut, badala alde batetik antibiotikoak agintzen dituztenean ondo erabiltzeko mezu bat, ez guk nahi dugun bezala, hau da, dosiak esaten dituztenean 3 dosi ematea
edo 3 dosi hartzea modu egokian hartzea, ez esatea, eskaztu zait bat hartzea, urrengoan hartzen ditut 2, ezta? Hau da, modu egokian hartzea, hori da puntu bat, eta beste puntu bat da, medikuak eta antibiotikoak preskribitzen dituzten osasun profesionalak, arretaz preskribitzea hori, ezta? Hau da, behar denean bai ematea, baina ez edozein arazogaitik ematea esango genuke. Eta gauza bera, osasun edo gizakiaren osasuna kontrolatzeko, baina baita ere animalien ikuspegia edo landaren ikuspegia eta bar, ez edozein modutan erabiltzea botikak. Eta gaiz aldatuta urrian Portugaleten egindako ekotopaketak arrakasta handia izan zuten eta horren arira pausu bat aurrera eman dute antolatzaileek. Jauzi ekosoziala lan dinamika berria aurkeztu dute gaur Donostian. Esan bezala, joan den urrian Portugaleten ospatu ziren ekotopaketen ondoren jauzi ekosoziala izenarekin abiatu den ekimenaren berri eman dute. Gaur horren inguruan gehiago ezagutzeko pantailaren bestaldean Gorka Laurnaga daukagu. Gabon, Gorka? Jepa, Gabon. Lehenik eta behin zer nolako harrera izan zuten urrian ospatu ziren ekotopaketen jardunaldiak? Ekotopaketek harrera gona izan zuten, espero genuena, baino nahiko harrera hobea. Pentsatzen genuen 300 pertsona inguru hurbilduko zirela, gero 500 pertsona hurbildu ziren, 500 edo gehiago, eta konparazio baterako, diez Espainiar Estatuan ere egin ziren, uda horretan ere jardunaldi batzuk, ekologismoarekin zer ikusi zutenak, eta ere 500 pertsona hurbildu ziren, baina Espainiar Estatuan erran nahi dut, kuantitatiboki oso pozgarriak izan ziren jardunaldi horiek, baina baita ere kualitatiboki, hurbildu zen gazte jende handana bat, hurbildu ziren ere emakumeak, Euskal Ekologismoan pixket zailagoa izan den perfila, urteen etorriarekin, eta orden arron konten ere gelditu ginen alde horretatik. Eta baita ere giroaren gatik, giroa izan zelako jardunaldi horietan, arron positiboa, jendea berriz ilusionatuta, gogotsu parte hartzeko, eta ez dakit ez alden iritzartze ekologista orokor baten nola baitere simbolo. Eta hoixen izan ziren ekotopaketak, mugarri txiki bat Euskal Ekologismoan, eta horren segidari ematen diogu hasiera gaur bertan. Esan dugu, jardunaldi horien harrera kontuan izan da, jarraipena emateko jauzi ekosoziala ekimena sortu da. Zein da helburua? Helburua beti ekotopaketekin batera izan da Euskal Ekologismoan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat ematea. Hortik ere bere izena, bizentzutan, jauzi ekosoziala, batetik ekotopaketetatik orain kaleetara jauzi egin nahi dugulako, elkartu ginen ekotopaketetan Portugaleten eztabaidatzeko zein zen ekologismoaren problematika, bai mundu mailan, bai Euskal Herrian, eta erabaki zen horri segida eman bat zitzaiola tresna baten bitartez, hori da jauzi ekosoziala, beraz erraten genuen bezala ekotopaketetatik orain bagatoz kaleetara, bagatoz ekintzara, eta jauziren bertze zentzua, leheno aipatzen genuela, Ego Euskal Herrian
bertze mugimenduetekin alderatuta ekologismoak, ez du izan beharko zuen segurazki erantzuna edo antolakuntza maila, eta uste dugu hortan ere jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko garaia dela, momentua dela, denek izan dugu aurten ikaragarrizko uda, berezia 2022, historian dagoen urte beroenetako bat izan da, aldaketa klimatikoa hortzen dugu, baina ez bakarrik aldaketa klimatikoa ez, badugu ere Ukrainako gatazka, badugu 2008ko krisiaren ondorioak ere segitzen ditugula oraindik ere pairatzen, hau da, dago nolabait ere gure jendarte osoa, gure egunerokoa, erabat aldatuta eta baldintzatuta krisi ekosozialarengatik, ez? Orden uste dugu, erantzun sendo eta artikulatu potente bat emateko garaia dela, ere ego Euskal Herrian. Esan dezakegu orduan egun ekologismoari lotutako kontzientzia soziala kolokan dagoela? Kontzientzia soziala badago, baino nik uste dut ez dela hoi arazo handiena, bai? Batzuk erraten dute, 79. Urtetik, 1979tik, oinarrian krisi klimatikoaz eta naturaren krisiaz jakin behartzen gehiena bagenekiela, ordutik ja bagenekien, izan ere, hain zuzen, 70, 80 hamarkadetan izan ziren mugimendu ekologista potentenatako batzuk, baitere hemen gure lurraldeetan, ez? Eta gaur egun mundu guztiak ulertzen du, badagola krisi klimatikoa, mundu guztiak pairatzen du, gehiengoei ematen die beldurra etorkizunak, ez? Orden, nik uste dut, gure arazo printzipala ez da kontzientziarena, gure arazo printzipala da ekintzarena, bai? Erran bezala, badakigu handitz, ez dugu informazio falta bat, baditugu txosten pila bat, urtetik urtera ateratzen dire txosten gehiago, mardulak, ez dugu arazo tekniko bat zentzorretan, ez? Zientifikoki. Ez dugu arazorik ere alternatiben aldetik, hau da, baditugu mahai gainean proposamen pile bat, ez, aurrera eramateko, hasitan izardakit, urbanismotik, agroekologiaraino, 15 minutuko hiriak, izaten alda, ez, mugikortasuna berpentsatzea, badago hor olako abaniko handi bat, ez, proposamenena, transizio, ekologiko eta sozial justuaren, nolabaitere, lerro buruaren azpian kokatzen alditugunak. Beraz, arazoa ez da hori, ez? Arazoa da ez garela pasatzen ari ekintzara. Hori da beti gertatzen zaiguna. Beraz, ez nuke errango kontzientzia arazo bat dugunik, baizik eta, nolabait ere, besoak harremangatu eta lanean hasteko, hoixen da, ez? Gehien kostatzen zaiguna. Haien lusua gure fakturak izeneko kanpaina aurkeztu duzue gaurkoan ere, eta hainbat ekintza egingo dituzuela aurreratu duzue. Zeintzuk izango dira ekintza horiek? Ekintza horiek izanen dire batetik parte hartzaileagoak, hau da, jendea ere hurbildu ahal izateko, protesta gisakoak adibidez, eta baitere oinarrituko direnak desobedientzia zibilan, ez? Ekologismoaren, metodoetako bat izan da, ikusi dugu museoetan, aurten izan duena, adibidez, Kristoin oihartzuna, baina baitere ikusi dugu, Euskal Herrian bertan egon diren bertze borroka batzuetan, adibidez, aroztegiakoan eri hurbiletik, ez? Tokatu zaidana, eta desobedientzia zibila, seguraski, guk ere aplikatuko dugu, datorren hilabeteetan, protestatzeko, aipatzen genuen honetan, ez? Honen inguruan. Eta ekintzak nik uste bideratuko dira, bi zentzu horretan, ez? Haien luxua, gure fakturak, leloak, baditu bi ardatz, ez? Haien luxua, gure fakturak, eta hor salatzen ari duguna nolabait ere da, pobrezia energetikoaren txamponaren beste aldea dela xauketa energetikoa, ez? Orduan ezin dugula ulertu pobrezia aberastasuna ulertu gabe. Eta hori handitzetan kostatzen zaigu, hori ez da mahai gainean jartzen, ez? Jende gehienak mugimenduek, baina baita ere politikari eta elite ekonomikoek solasten dire, pobrezia energetikoaz, baina ez zaie gehiagik gustatzen solastea xauketa energetikoaz, ez? Derrotxiaz. Eta guk erraten duguna da hori da ekologismoaren begirada, ez? Mundu finitu batean ezin dela etengabe hazi, eta beraz norbaitek pastelaren zati handi bat hartzen badu, orduen norbaitek badu gutxi, ez? Beraz horrek erran nahi du, Euskal Herrian baldin badire, 1.000 familiatik gora, ez? Pobrezia energetikoan daudena, hau da, etxea ezin dutela jarri behar den temperaturan, badituztela itokinak etxean, ezin dutela etxera ekarri gonbidatuak, lotxa horrengatik, ez temperaturarengatik,
Horren bertze aldea da, Ignacio Galanek, Iberdrolako lehendakariak kobratzen dituela, urtean adibidez, 13 milioi euro, Hor duen guk salatzen duguna da hori, Alde batetik, mundu guztiarentzako oinarrizkoa ziurtatu behar dela, etxe bizitzan, energian, osasunean, hezkuntzan, eta bertze aldetik hasi behar dela murrizten, eta hasi behar da murrizten, hain zuzen ere gastu eta emisio zentzugabenetatik, Jet pribatua da nik uste dut horren simbolo handiena, Ignacio Galanek hartzen duenean bere abioi pribatua jateko nizardakit estatu batuetako bilera batera, ezta? Orduan nik uste dut hortik hasi behar dela, benak diren isuri eta gastu horiek jeisten, eta orokorrean, jendarte guztian eman barko ditugu aldaketa guztiak. Orduan gure ekintzak joanen dire bideratuak bi gauza horiek salatzera. Nolabait errateko, aldarrikatuko dugu garraio publiko doakoa, eta salatuko dugu, ezin dela hemen garraio pribatuaren dinamika horretan, eta Ferrarien dinamikan segitu, Gorka, gertutik jarraituko ditugu orduan ekintza guzti hoiek. Mila esker gurekin egoteagatik eta zorte hon ekimen berri honekin. Mila esker handi zuei. Tartetxo bat eta berehala gatoz bueltan albistegiarekin. Kaixo! Gaur, Pirinioak eskualdeko Auritzberri bisitatuko dugu. Auritzberri edo Auzperri. Administratiboki Erroibarren baldin badago ere, geografikoki Urrobi ibaiaren goialdeko haranean kokatzen da. Auritz eta Orreaga herrien ondoan. Bazatozte? Joseba, egunon. Erroibarrera etorri gara, baina Auzperrira, Aurizberrira, nora etorri gara? Aurizberrira berez, baina guk Auzperri erratzen dugu. Auzperritza. Auzperrin kokatuko gara, baina esan bezala Erroibarreko herri bada. Aitor, Pirineki esunekien egoitzan gaude, zuena, eta honi buruz arituko gara, azalduko diguzu. Elbira, Auzperrin gaude, egunon. Egunon. Ongi? Bai. Gu baitare, hotz pixkat orain. Bai. Sartu da iduzkia eta orain hotza. Baina, helduko diogu honi ere, bai. Bai. Auzperrin bizi zara? Bai, bizi naiz. Berez, ez zara bertakoa, Ez, ni uretakoa naiz. Pili, zurekin bildu naiz, zu aritu izan zarelako lanean gizarte zerbitzuetako langile bezala, etxez etxe adineko jende horrekin, eta hemen Erroibarreko adineko jende horrekin. Eta eguraldian ohiko aurpegiera azaldu zaio neguari azkenik. Abenduan eta urtarrileko lehendabiziko egunetan, egunak epelak izan ziren oro har, nahiko idorrak ere bai. Joera hori nabarmen aldatu da, baina hotzak eta euriak hartu du Euskal Herria orain. Temperaturak behera egin du nabarmen, eta horrek elurra ekar dezake lurralde osoan, baita kostaldean ere. Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Ikus dezagun, Arabako egoera. Nire kasuan elurra ez bat ere gustatzen, ze bizikletos egiten naiz leku guztietara, eta orduan elurrarekin ezinezkoa da niretzat bizikleta hartzea. Orduan garraio publikoa hartu behar dut, kotzea izotzarekin ezinezkoa dealako. Baina egia da, asteburuetan elurra gogoko gustatzen zaidala, lagunekin jolasteko edo eski egiteko. Azkenean guztioi gustatzen zaigu elurra, baina egia da arriskutsua dela egunero kotxe hartu behar dauzu eta holan. Baina, hortontan ez du euririk egin, así que ondo torriko zaigu, ziur. Normalean bizikletaz etorri naiz lanera, beraz, bihar oinez etorriko naiz bada espada, ez? Denbora gehiago izan beharko dut lanera etortzeko, eta hori
kontuan izan beharko dut, eta gero nire bizitzan, nire egunerokotasunean kirola egin ohi dut, korrika egitea, eta hauetan ezingo dut, eta beraz, gimnasioan edo piztinan egin beharko dut kirola. Niretzat bizikleta dela eta ez zait asko gustatzen euria, baina bai oso urte lehorra esan dugula, eta azkenean ere eskertzen dela euri pizka bat, eta inkluso atzo bezalako eguna politak izaten dira ez ikustea nola euria etortzen den, eta elurra ikusteare polita izango da, zeren ez dakizen bat urte pasa diren ikusi genuenetik azkenik ez dakit. Aipatu bezala, jadanik elurtuak dira Euskal Herriko zenbait toki garaitan, gainera orduek aurrera egin ala, apaldu eginda elur maila eta baliteke beste zenbait lurralde ere zuritzen hastea laster. Euskalmeten arabera, eguerdi alderako elur maila 607 metrora jaitsi da eta gauerako 400 metro ingurura. Auritzen izan da Sandra Urra kazetaria. Bai, elurra Nafarroara iritsi da hemen auritzen 20 zentimetroko geruza ederra daukagu, momentuz elurrak larre guztiak estali ditu zuriz. AMTek bihar eta gaur bitartean Nafarroako Pirinioetan ezarri du alerta laranja izan ere haitze bolada indartsuak egonen dira eta elur pilaketak egon daitezkelako, baina horrekin batera ere adi egon zeren eta Arga eta Ebroko ibaietan uholdeak egoteko arriskuak egonen dira. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak momentuz alerta horia ezarri egin du. Eta hizkuntzarekin lotuta turismofobia edota kanperizatu euskarazko neologismoak dira, alegia euskarazko hitz edo esamolde berriak. Oraindik ordea ez dute tokirik hiztegi klasikoetan, Uzeik erabaki du neologismo horiek bildu eta eskuragarri jartzea. Horrela, Bego Arrate Uzeiko kideak zehaztu digu ez dutela edozein hitz jasoko, erabiltzen direnak izan behar dutela. Entzun dezagun Eguerdiko magazinean. Nondik sortzen da behar hau? Zein zerderekin sortu da neoloteka? Bueno, neoloteka biltegi bat da, Uzeik sarean jarri duena bere webgunean, eta bertan erakusten da Uzein egunez egun biltzen ditugun euskarazko neologismoen lagin bat, ezta? Euskarazko neologismoak dira errealitate berriak izendatzeko euskarak beste hizkuntzetatik mailegatzen dituen edo euskaratik bertatik hiztunok sortzen ditugun hitz eta esamolde berriak. Eta euskaratik bertatik sortzen ditugunean, izan daiteke hitz zein esamolde berri bat edo aurrez zeuden euskarazko hitzen adiera berriren bat, ezta? Uzeirentzat oso garrantzitsua da hizkuntzaren bilakaera horri jarraipena egitea. Izan ere, Uzein hiztegigintza orokorrean eta espezializatuan eta itzulpengintzan egiten dugu lan, bereziki eta gure lanerako ezinbestekoak ditugun tresnek, adibidez gure zuzentzaile automatikoek, ondo funtziona dezaten guretzat oso garrantzitsua da hizkuntzaren bilakaera kontrolatzea. Bestela ez baitituzte hitz zein esamolde berri eta egokiak ezagutuko eta ondorioz okertzat emango baitituzte, ezta? Horregatik, azken urteotan etxe barrurako egin izan dugun lan horren parte bat edo nolabait esateko lagin bat erakusleio moduko batean jarri dugu, neolotekan hain zuzen ere, eta egiten duguna da euskarazko idatzizko komunikabide nagusien ustuketa bat egunez egun, gure lanerako behar dugun lexikoa detektatzeko, lehen aipatu bezala, ezta? Eta egiten dugu idatzizkoen eguneroko jarraipen bat, baina baita ere, ikusentzunezkoak pixka bat modu informalago batean ere jarraitzen ditugu, beraz, agian sartzen bazadete ikusiko duzue Hamaika Telebistan aipatu izan den neologismoaren bat ere hor gure neolotekako sarreren artean, ezta? Eta, ustuketa horietatik biltzen ditugun sarrerak gure hiztegi handiago batean sartzen ditugu, baina esan bezala, kasu honetan neolotekan erakusleio moduko bat jarri nahi izan dugu eta oreka bat bilatu nahi dugu, bertan jartzen ditugun neologismoen artean. Ez dira denak izango gai berari buruzkoak, ez dira denak izango garai berekoak, pixka bat nahi dugu kasu desberdinak biltzea. Pizkanaka, bai. Esan markatu. Bai. Ez esaten nuen, azkenean arrotzak egiten zaizkigula lehen momentu horretan, baina gero txertatzen doazela pizkanaka gure eguneroko lenguaia horretan, eta azkenean neolotekak ere amaierarik izango ez duen lana izango dela, kontuan izan da termino berriak nolako abiaduran sortzen diren azkenaldian, eta horrek ere nola berazten duen euskara.
Bai, etengabe ari dira neologismo berriak sortzen, ezta? Eta, gure asmoa, gure helburua neoloteka honekin da, haiek identifikatzea, biltzea, aztertzea eta sarean partekatzea, ezta? Helburua ez da inbeste esatea zer den erabili beharrekoa, baizik eta deskribatzen nola erabili izan den euskeraz, ezta? Eta neolotekan hitzak sartzeko garaian gehiago begiratzen diogu egokitasunari, zuzentasunari baino. Edo nola ere, formaren batek eragozpen bat badu, berariaz adierazten dugu dagokion forma hobetsi gabeko forma dela, ezta? Hori egin izan dugu kasu bakanen batean. Eta, neolotekaren helburua azken finean da erreferentea izatea, ez? Erabiltzaileek zalantza dituztenean bertara jotzea, ezta? Iruditzen zaigu erabiltzaileentzat lagungarria izango dela, hiztegi arau emaiera edo estelako hiztegi orokorretara iritsi ez diren euskarazko forma berriak dagoeneko neolotekan jasota dauden ikustea eta sinonimo desberdinak balin badaude, zen jaso diren ikustea, eta ezta? Eta honen guztiaren isla, nik ikusten ari dela argi, lagungarria dela, komunikabideetan izaten ari den oihartzuna eta harrera onak hori erakusten duelako, ez? Eta bestalde, aipatu nahi nuke, erabiltzaileek badutela aukera neolotekan sartzeko proposamenak egiteko, ezta? Aldertatik lankidetza sustatu nahi genuke, ezta? Badago hor neolotekan uzeire webgunean neolotekatarian imprimaki bat, eta hori betez, erabiltzaileek eman dezakete beraia detektatu dituzten edo ikusi dituzten neologismoen berri. Baina aipatu beharra dago, erabila errealean oinarrituta egon behar direla proposamenak. Hau da, ez dela kontzeptu bat euskeraz izendatzeko proposamen bat izan behar, baizik eta dagoeneko erabili izan den forma bat, non erabili izan den, non ikusi izan den, eta galdetzen dugu formalari hortan idazten duenean erabiltzaileak. Euskarari heldu diogula, urten 30 urte beteko dira Euskal Herrian lehen mintza praktika egitasmoa abiatu zenetik. Donostiako Bagera Euskara Elkartea izan zen aurreneko pauso hura eman zuena, gerora inbesteko mugimendua ekarri duen pausoa. Gaur egun 7.000 pertsonatik gora elkartzen dira astero mintza praktika egiteko. Zenbat urte? Bai, neska. Mila bat. Egon bat, izan ginen. Zareko zute? Eza bat. Onak zuru bat. Aitziber San Romanek idatzitakoa. Eta euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak direla. Nafarroan jaio berri den zorionekoak herri ekimena horren adibide da, ikusi. Euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Esate baterako azken egunotan Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute zorionekuak izenpean. Euskararen inguruko dinamika eragile zein egitasmo ezberdinetan lan egiten duten norbananako ezberdinak daude dinamika eta manifestu honen atzean. Nafarra osoko hainbat eremutatik eta bidetatik gatozen herritarra gara. Euskaraz bizi nahi dugunok. Euskarak mugarik gabeko etorkizuna izateko etorkizuneko ikuspegia behar duela diote, eta 2000 urte baino gehiagoko irulegiren eskuak etorkizun horren ateak irekitzeko balio diela uste dute. Horretarako eragile sozial eta politikoei dei egiten diete euskararen aldeko bide komun bat irekiko duen dinamika berri baterako. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Euskarari bere lekua eta prestigioa emateko eskatzen dugu. Euskaraz ikasi hasi hitz egin, txisteak egin, fikzioa ikusi eta amets egin nahi dugu diote sinatzailek, besteak beste Castillo Suarez idazleak eta Nere Arbizu abeslariak. Euskaraz bizi nahi dute, baina egunerokoan oztopoak asko direla diote, hizkuntza eskubideak gure postakodearen arabera definitzen baitirelako. Zorionekuak manifestuan euskararen aldeko defentsa egiteaz gain, harrotasuna eta ilusioa bultzatu nahi dute,
Ekainaren 10ean eginen den mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbitea luzatu dute. Azken hamarkadetan euskararen alde egon den mobilizazio herritar jendetsua izan dadin espero dute. Eta Donostiara salto 20.000 lagun baino gehiagok hartuko dute parte San Sebastian egun jendetsuenean ikusi. Eta kultura arloan Bilboko Guggenheim Museoak aurreko urteetako anbizio, asmo eta bikaintasun berarekin ekingo dio urte berriari. Hala adierazi zuen Juan Ignacio Bidarte zuzendariak atzo emandako prentsaurrekoan guztira, 7 erakusketa egingo dituzte aurten. UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioa urtarrilaren 25-tik 27-ra ospatuko da. Aurtengo erronka nagusia jaialdira publiko berria erakartzea da eta helburu horri begira sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute. UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioa urtarrilaren 25-tik 27-ra ospatuko da. 84 ikusentzunezko aurkeztu dira jaialdira, baina 32 lan izan dira finalera pasa direnak. Hau da, 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Antolatzaileen esanetan, eskarmentu handiko zuzendari eta lantaldeak daude lan horien atzean. Epaimai ofiziala Andoni Imaz Kastariaz, Nagore Ezeiza film zuzendariaz eta Kepa Errasti aktorea eta gidoialariaz osatuta egongo da. Horrez gain, Urri Urizar mundukideko komunikazio arduradunak 3 sailetan dagoen mundukide saria emango du epaimai ofizialarekin batera. Izan ere, 3 sailetan aurkeztutako film laburren artean giza eskubideak eta justizia sozialaren gaiak egokien txertatuta dituen film labur onena izango da saritua. Bestalde, Mondragon Unibertsitateko ikasle talde batek emango du Bertigo saria. Diru laguntza publikorik gabe ekoiztutako eta banatutako filma izan beharko da. UE Zinema jaialdiaren 16. edizionen erronka nagusia da jaialdira publiko berri erakartzea eta helburu horri begira sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute. Hala pertsona nagusiek sail ofizialeko senior saria emango dute. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan gudadantzaren 7 bala kantuarekin agurtuko zaituztegu, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 eusatarian daudela eskuragarri. Ondo izan eta bihar arte. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, da zu guzti argi duzu. Autoa eta pistola lortu
duzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezardi.